Har hor harri herri irri Harri, herri, irri, urri. Gage gikogu gagara gegero gugure Gugara, gure, gero. Eugara harri, geurre gorri, geu gure horri, gure urri, gure irri. Harri zarri gora, gure gero gura, irriz gara, gero, uherri gara. Esto Emandakoa lurrean gelditzen da eta gu hemen beti gu hemen zuhaitzak bezala lurrean kantuak bezala haizean, muinak bezala herroetan, ura bezala itxasoan. Urak dakarrena, urak daroa, lurrak emandakoa lurrean gelditzen da, eta hemen, beti gu hemen. Ekaitzak bota jarasten, iparreta hegoaldetik, gizon izateko hasi behar da, gizon izaten hemen. Urak dakarrena, urak daroa, lurrak emandakoa lurrean gelditzen da, eta gu hemen, beti gu hemen, eta gu hemen, beti gu hemen, eta gu hemen. Iparreta hegoaldetik, gizon izateko hasi behar da, gizon izaten hemen. Urak dakarrena, urak daroa, lurrak emandakoa.
Gorde txaluak porziak aso, que igual bukaeran ez dala biharrik engo, baina bueno. Bueno, ongi etorri, 13. edizioa, OLR-koa, eskerri asko da etorri zen danoi. Eta hoxe, 13. 13 beti ez, enbaki kuriosua, 13. edizioa, 13 talde apuntau dira, bueno, gero beste 6 baita apuntau dira, baina bueno, igual da. Eta bueno, talde honen artean, izen ezagun asko, azkenen urtetan apuntau izan dianak, eta aparte izen berri batzuk, beti ondo duela talde barrixak animeiten dela ikustia. Eta hori, eskerri asko bai urte honek danetan apuntu zeinak eta urtean animau zeinak baita, eta animau zein talde barrixai be eskerri asko, hain bai txalo. Bueno, eta hoxe, 13 zenbaki xelebria danez, gehixo apurua xelebria aukeratu du, antonimoak. Eta gai hontaz aparte, dakitzuen moura objetua dau, kortuan zigarra agertu bidana, aurtengo kasuan, hoxe, palillo bat izan da, sotz bat. Eta gaixa eta objetuaz aparte, beti dauz hori arau batzu jarraitu bideanak, bai iraupenan arabera, lekuak baita agertu bideala, kortuan zigar. Eta, bueno, oin ikusikuna, izango dira, bai, garaiz apunta duen taldiak, bai, arau daunak bete dauen taldian laburmetraiak ikusiku, ordenean, eta laburmetrai hauek ikusita gero, goixan zauzainak, dakotze papel bat zuen botu emuteko, eta boto honekin publikoan saria emongo da. Bueno, zuek emongo zuen. Eta, bueno, honen ostian, ikusiku kanpoan gehatu dan talde bat, hoxe, lehen esan da, 19 talde hondia, zoritxarrez bat ezin izan da etorri, txitak, espero urrun gurtian apuntaitea eta parte hartu ala izatea, eta gero zoritxarrez beste talde bat epeskanpo entregau dugu, eta hortaz bukaeretan euren kortua ikusiku. Gero baita ikusiku aurreko urteko laburmetrai bat, arazo bat egon zala emisioan eta ezin izan zala aurkeztu, eta honen bitartean botuak kontabilizauko dira. Gau bukaeran, zate importantienea, bueno, baitzat partaidiantzat, sarixanea jauko ga, eta hor txakaboko, baina, bueno, jok, badakugu, apurtxo bat, horra jaiteko. Así que, bueno, ni isildu ostian, lehenengo kortuak ikusiku, espero aguro izatia. Lehenengo kortu honek izango dira Baltzardi taldianak, Huren lanan izena Orekaren dantza izan da. Gero Pictures taldean Bizi ala hil, laburmetraia ikusiko. Hirugarren taldea Pezoiak izango da. Eta euren lanan izena Antoni Mo izan da. Eta laugarrena OIT, euren Txuribeltz lanakin. Así que, bueno, disfrutau eta kontuan euki gero botaikeko orduan. Auskorrak gara, baina gogorrak aldi berian. Injarrak nundik eta nola jo, horrek apurtzen dau gure oreka. Desoreka. Kaosa. Eta harmonia. Batak bestia behar dau. Posak tristuratik edaten dauen moan. Ondoa jo biu, berriro lurrazalera urteteko. Aske izateko. Katiak askatzeko.
Nork beriak. Qui chante tout près de la place où tes pieds passent, caché dans les trous dans ton divan. Et quand tu es seul pendant Sarian babesian. Onarpena. Bi ertzen arteko dantzia. Pictures. ¡Zueiz eman dizuete gozaltzeko! ¡Bufeta, no te jode! Ostia, gustora hartuko nuke kafesne goxo bat! Azukre eta guzti! ¡Otra compañera obvio va! Beti kontrara! ¡Y! ¡Jolastuko zu Antonimo da! Zerta de burutik jota, edo? ¡Está ahí sano, no te joda! Bueno, ean isilik! ¡Ia bil baina bagiketan! Utzi pakien! ¡Y, ze biopa, geren gatzak! Zeratik egabuiaka? ¡Y, baitzauz, geren gatzak! Mundu mailako prestigiozko unibertsitate batek dioenez, EHU alegia, gurasoak primo dituzten pertsonengan egurrezko sotzek adikzioa sor dezakete. Gaurkoan, sotzekiko adikzioa sendatzeko metodoan oinarritutako terapia baten murgilduko gara, oinarritzat kontrako izaera duten animaliak izanik. Guztiek ezaugarri bat dute amankomunean. Txotxak eta txotxak. Ni, Anthony Mo, zuekin gaurkoan, paliero anonimoa. Oxfordeko Unibertsitatean psikologian doktore de bezik izango dute bidelagun animalia hauek. Eta zer egiten duzue zehazki hemen, bezik? Paliero anonimon elkarbizitzan oinarritutako terapia berritzaileekin egiten dugula. Gure pazienteen eguneroko bizitza berau oztopatzen duten etengabeko ekintza errepikakorretan oinarritzen da, eta ekintza hauek zotzen etengabeko erabilera dute komunean. Gure helburua jarduera ezberdinen bitartez, zotzak beraien bizitzetatik guztiz ezabatzea da. Gaurko saioan zehazki, hurrengo jarduera egingo dugu. Sintomatologia zein izaera kontrajarriak dituzten bikoteak egingo ditugu, eta elkarrekin bizi beharko dira. Ea nola jokatzen duten izaera guztiz kontrakoa duten bi animalia hauek.
Bueno, vale, Zein da azka. Arra xopa? Bueno. Zer da animalia hau? Bikideen arteko elkarbizitza ikusi ondoren, jarraian beraien terapiarekiko iritzia galdetuko diegu. Kaixo, ni gorotz naiz. Apa, ni Garbiñe. Eta paziente bezala esperientzia berazgarria izan da? Bai. Ez. Netako eraldaketa psikologikoa oso berazgarria izan da. Ijinauta hau. Izan don kriston basuria. Ze. Udaltzainak? Bai, betxuz, Kasablankako zuaiz baten naho, katxakume batzuk ikusi ditut. Kafi hartzen zabetela? Bueno, bidali oinatiko txurita beltz. Kagoen dios, eguneo gora eta bera. Neu peloteta baino. A ver, pipilla, tu jamisu bat. Txako goi bez. Txuri! Han, beste lelua. Isabel hemen. Kaixo, de justa ez zurak elantxo bat egego, katu bat dagoela hor. Ni por el forro. Ni gatu nau, eme jasarrilla. Lan larri inxua tenau, taput. Baina, hola nime oso, zur zertako paet notza, Oda etxia zertako paet nozko. Nau, paso lan ikiai. Ba, egixa da, zunbe lanik ez muzun behar, lanik gutxio. Hala, agur. Horta siga. Urrengo lau laburmetraiakin jarraiketako, lehenengoak duingi izango dira, eta infantzia buelta bat ingu euren katu makkosmikoa lanakin. Ez dakit sartzen duzuen, baina ni bekurot, Gero Kalabasa Productions etorriko da, barre egiten azkena izeneko lanakin. Hirugarren taldea, frakamotzak onenak dira izango da, Antonomondra izeneko lanakin. Eta azkena, laugarrena, Paramount Comediak izango da. Alako izena jartzen duzu eta idatziz oso ondo gehiaketan da, baina parentesisak irakurteko aprobat kompliko badia. Paramount Comediak euren
oingo izurriteak lanakin, o ongo izurriteak, depende zela irakurtzen duzu. Bueno, disfrutau. Se pasa etxako inguan. Don Ramon! Bizitzia mierda bada. Dana okerrera aldaketan dabil. Ontxeta goztan mierdan bat. Erabilera bakarreko zotz antonimatzaileak! Hau sekula txapaitin zuei? ¿Qué pasa? ¿Zera, No, bai, ondo, eta. Txekuak eta, ondo? Bai, egon gaitu. Bai, bueno. Ega. Puto gini, beti jota majo xauk, tío. Iñi, ¿se xau? Gilipollas, tío. Jo, tio, nik uste zua eta aurrekontu partare hartzai horrek. Puta madre, hola, risa y herramienta ezberdinak egute zatzu... Atzea con el discursito de izquierdas. Herri hontan falta itxisokena, Ciudad Deportibo bat bereza on. Antzagonek, beti hiu. Txutxinen izenean, taldekea ba. Razine tonik ime kantzauten. Pika bakarri zuek, galantza! Zizate hori! Gaurko nunaleko igoria guapi! Bai, udanako bere bilen igoera bere bizikoa izan zen. Ados nago atizkide. Nun gauz, tío! Galduta gautzagu, tío! Faltatxatakena, Mondrako eskinetuak. Venga! Puto Don Ramon! Sí! Ni be honan nauk, baina ne limite xegoat, Jokin, aurten atzo kaleko jaixak potente zatozak, Korrekin naiz? Umetan guztu hiltzen gitzuanan, Txoimaluak, zintxakarreria... Hostias, hitzan pakete bat zintxakarreran... Beti izan naiz, baldar samarra. Ale bileten be, folien hartu xustak genian, izen dabalomano afardo anakin. Ta gaina bankillo derecho, eta jolasteiera purretan, portero. Ta sikiera, ikasketetan ona baitza, baina orbe txarra, madre mia. Jo, Jokin, berrio suspenso? Kasi piki masura nahiatik, hombre. Batain listo da ez diain tontu atoko behar, I betiko mura 0-0a. En fin. Hostias. Hau raro xupa. Marekin joiki. Hostia.
Ta noiztik esan duzu, dauela desagertuta? Ba ez da egi, baina 3 bat egon badia, ez dutela ikusi. Eta fizikoki zelakoa da bea? Ba, ane berdina. Azkenean birkisa da, baina haek antigok erabiltzen dugu. Euskerako lan zikin honik, aurreko astean nori baldintza eta subjuntibo. Joder, eta aste honetan antonimoak. Ze hostia da hori? Ba, bideo honik itxura honako. Aurrera, atzera, eskerra, eskuma. Ei, ikasle, jakin nahi alduzu zer diren antonimoak? Nire semenak, barkatu, nire hasiak erakutsiko dizue zer den. Eixatzu argi gehatu? Ba, adibide oso garbi bat jarriko zut. Adibidez, kubiertuak eta aktoriak antonimoak dira. Ba, nik OLR-ko saridanak irabazi nitun? Bai, claro. Ta nik premio Nobel de Medicina. No te jode. Que te pincho, El castellano se enseña mal. Gure txarazpikua metodoekin ikasi espainolez 3 pauso samurro nahian. Hobeto ulertu deizun, antonimoa da, aurrekoan eukinen elkarrizketa bat. Ixexau? Ei, Gonzal, badaitzu zer? Kaletik nindoala, maritxipi ikusi nuen, eta erakutsi zidan maritxipi dantzatzen. Dantza txipi-txipi? Dantza txipitxo. Dantza txipi-txipi eta dantzatu ondo. Edo bestela, antonimoa da, eskizofreniko batek eskisekin frenaiten ez jakitea. Eta bukaketako... Kikitik, batxe bezen bukatu baina. Ordenadore eta ordenadore ondokoak. Ordenador kuartua, zure kurrikulumak 2 fila bestako eta bat izena da. Eta hor datzun alkandora puta hori ze. Sakarra, tio. Isilik egon nahi, ostruka baina pelota onditxe badalta. Ba, nik ez dute zer pilau. Berriz pen gaitera. Udazkenakin batera, onguan garaisabe alau da. Eta honek herrisa banatutako. Alde batetik kalekumiak, eta beste aldetik araostarrak. Urte askoan ziar bakoitzak behan eremuan batu dau, baina modia dalata azken alixan jende asko abil. Eta honek gatazka bat sortu dau. Azken alixan gu terrenota sartzen zabitzak, ongota. Ondo? Zaila? Hementxe. Ongoa bat zaineak. Zeo zein bisondako, Antonimo? Bueno, nio botainoek. Ongoa. Bueno. Falta zuen ahi. Izik edo pan, terrenotan?
Hau, danon terrenuok. Danon terrenua, oine terrenuok, Nik ikusi zua lehen hau. Nik ikusi zua lehen hau. Baina oine iak, Oine iak, Oine iak, Alexandro estate, Oine iak. Beste bat poltzara. Gari berri bat ekarri ustat. Bueno, ja jauga erdialdea. Lehenengo 8 ikusi du, eta oin beste baldexako. Urrengo lautan, lehenengoa gero pentsauko izango da, euren antonima izeneko lanakin. Bigarren taldia Ulia Gora Sinema izango da, eta euren lanan izena antonimo anonimoak. Hirugarrena Txantxigud izango da, eta euren lanan izena Lapurra eta Polizia, eta gero jarraiketako laugarren lanakin eta polizian hildo hortatik jarraituta LPM talde izango da, euren Zipalillo lanakin. Antonia Ifini otzain izena, baina antonima esaten otzain. Esandakoan kontrako aikien ebelako betik, umetatik. Zaindu ondo umetxua, Que fuerte. Aita, ama, zenbat urtekin eskonduko nahi. Eskondu ez! Gaztetan beberdin jarraitu eben antonimak, gizartiak esarrikiakoan kontra. Eta gabeko ordu horrekian bakarrik etorri zinen etxea? Bai, zeba, dedo ineben. Epa, zemos? Hombre, ze piuregin ator baina. Zuzaten don. Ta, gaina, menjuruta hau. Mejoruta ni? Hola ez don gizonito poko, ebelakoan, Ta neri ze? Ta gaur egun be tremendia da antonima. Txikitegu ustaixako, ta parapentian ibilkia. Ixa, 80 uste dakot, eta Cancunera noia launtxo batekin. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Bueno, kaixo da hori eta ongi etorri Antonimos Anonimosera. Antonimos? Perkanzetxo honen ostian bileriak jarraituko eta, bueno, dakitzuen gura, hemen junto garen danok antonimia trastornoa pairaketan du eta honek esan gura dau, gizartiak egin dagoenan kontrafateko joeria dakula. Bueno, hau esan da lehenengo gomidatu egin fango gara, kontuan euki anonimutasunia manteniketia gura dagoela eta ez dagoela bere horpeixe irakutziko. Aurrera. Kaixo, ni Dafu naiz, Sotz Oñati gobernuz kanpoko erakundian parte naiz, eta nire arazoa da immigrantiari janaixa eta erropia kendu egitxatila. Sotz Oñati! Sotz Oñati izan da! Bueno, Dafu, eskerrik asko zure itzengatik eta oin urrengo kasuekin joango gara. Adibidez, zu, zein zara eta zein jasura antonimia.
bueno, benetan honekin ator. Ni Xanti naiz eta Ernaikoa naiz. Eta ni jekasikoa. Bale, baina horretaz gain, zein jasun errazua? Esan gauza zikinak. Kapitalismoa! Bale, tinkoa. Oizu. Hola, ni Julen naiz. Hola, Julen. Nire arazoa oso extrovertidoa naizela. Eta askotan esate hostila haber sartuta nahian. Bale. Denpora askuzotxoa gaitz, baina aurrera jarraituko. Zure kasuan zer? Bueno, ni Julian naiz eta runnerra naiz. Ondorixoz, korrika itxakin obsesioa dakot. Itxoin. Oin esatu dela, zu nire kriston antzakotzu. Ez zara banezin hori izango. Geldi! Geldi! Eta geldi hor. Filatxo bauta dago, kanpora. Faixin jado. Behintzat hori, gaur egun duztazun lan danakin. Bueno, faixa bintzeko zua dago, Ja. Bai. Ez jauko za? Zen ez jaiko. Baina, bueno, brindis ingo. Gaur egun duztazun eta gero, ureatik. Ze jarriko zu anuntzio miartar batzuk guapamentian? 1982an, Eusko Jaurlaritzako barne sailak polizia propioa sortzeko bideari ekin zion. Hasieratik, jende andana batu zen gorputz armatura. Urteetan zehar, lorpen handiak izan ditu, gaur egungo izaera propioa garatu duen arte.
berba. 0-0-kin, gaizki abile mutikoa. Garri hori. Vale. Venga. Alde, Osua. Ondo, bai? Ondo, garki. ¿Salto y me hago su? ¿De bomba o de holandesa? ¿De palillo? ¡Es! Vale. Eta zuk? Nahi alduzu gure ondarearekin jarraitzea? Ertzaintza, Euskal Polizia Antonimokoa. Desapuntatu zaitez. Apuntoko garete? Eso? Danako ukila antzeko esperientziak poliziekin. Bueno, azkenengo 5 laburmetraiak ikustea pasaukoa, akordau 5 honek ikusi ostian, oin arte ikusitako anan artean aukeratu biako zuela, eta zuen botua emun. Así que, bueno, urrengo ikusikun kortua, Loloi Navajas taldean izango da. Espero. Bueno, Loloi Navajasen sotza mai gainean lana ikusiku. Honen ostian Hangover taldean Jose Antonimo lana ikusiku. Hirugarren lana Zelabait Pictures taldeana izango da. Eta lanan izena Deskonkistatzaileak izango da. Ja, izen simpliak ina zailtasuna dako da. Laugarren lana Itxasleor taldeana izango da, Itxiatia eraita, oinetiko tipiko bat. Eta azkenengo Urrusula Productions taldean inoiz, lana, ikusiko. Ezta? Joder, hostia, zigarra puta, behar dut! Bai, nipio baina zin ja. Hasi gara horrekin, zenba denbora zoaz erretzeke? Ni zei egun. Eta nik nahi dudanean, uzten dut. Claro. Entzun, ni 8 hilabete da erretzeke, Eta nola utzi duzu berkatu? Nei hipnosis ezinio bat inoztain Bilbon, baina askoako ez da balizio izan. Beste palillo bat, bai, no? Betikeko aksinioako, no? Ez, ja, ez da betik, ja. Hipnosis eta zelek. Ez hain, zu pentsatu gauza bat, erreflexio vital baten barra. Akorantza, lucha minima, palillo bat zentua, zelakaten ipatan izkia palillo bat. Kea engustia zure gortuntzera sartzen egotea, ez da, arna saberra, kea sartzen egotea. Baki joan izaztela, jaguna. Ze hostia, tio. Eta gaina pentsatu gauza bat, tio. Beti, zuetzako beti izango da momentu honarretzeko, ez da, triste zaudenan, posi zaudelako, lagunekin zaudenan, fumador sozial, venga, arrate. Abril Cerral, ez? Zer? Abril Cerral? Zer da hori? Joder, ez da gorre de telebistako programa hori? Ez, APM. Ez, beste bat. Tipa batek, zian bi konkursate, eta batek esan behatzen bestiai antonimo bat moan, ez? Bueno, antonimo bat, saiatu izan beste hitz bat bilaketan. Zertatzen Abril, Maio esateko, eta tipia Maio esan beharrean Cerral. Ez da hotza ikusitea gabe? Ez. Ikusi. Jarri. Entzun, zu, horrein, antonimoak eta ipatu dituzula, bakizu aurrekoan irakurtzen dago nintzen, eta antonimo barruan ebai, mota desberdinak zeudela. Niko ez nekien? Bai, horrek, sinonimoa pedira ezberdina oso moan, antonimo bai, dauz, gradualak, elkarrekikakoak eta osagarriz. Elkarrekikakoak? No, itxainat izate. Eta nola da hori? Azaldu. Graduala dia, 2 puntuen artean gradazio bat dauenean, nahi bez, baltza eta zurixen artean, grisa dau. Eta, barkatu, beteta eta utxik orduan graduala dia? Hori nik uste dela interpretazio kontu bat gehiago, Zuk esatu duzu transizio bat dagonean, ez? Bai. Hoi da. Eta zer gehiago esan duzu? Osagarrizak, gero adibidez horrek dira, batak bestia ez ez datu iten dagoenean, adibidez, legala o ilegala.
Moral, inmoral. Ja, baina horre bai gradu Bato bestia. joango dira, ez? Legala dana ilegala bihurtu daiteke, ez? bato bestia. Horretxau graduik, momentu baten legala dan gauza bat, aldaketan zoia zen enean, ilegal bihurketan bada, ja marra pasaien da, eta jazta. Barkau, ez da gradazin barkau. Eta orduan gu zer gea? Gu ilegalak. Hasta Antonimo klase bat. Eta gero dauz, elkarrekikakuak, bata beste bai ezinenak ulertu, bai ez erosteko baten batek saldu inbidau, eta saltzeko baten batek erosi inbidau. Ostra, hori ondo hau. Ikuketan dian bi kontraixo moan, ez? Ba, eso. Azkenean bizitzea hori da, lemio nik uste hori dela. Hartu eta emon. Antonimoak dira, sinonimoan antonimoak. Adibide gura, zurixa, baltza, bai, ez, usainona eta ik. Eta honi, etxeko lanotxo batzuk bialduko zuet, fankalera eta topau adibide gixeu, antonimoanak. Etxeko lan ugari gaurkoan. Politika antagonikoa dela diote batzuek. Herriko mugimendu politikoak aztertzera joango naiz beraz. Gogaituk sozialismoa gehi bat, tio. Ez que esto entendile. Pauta, ba. Gehi bat baldin zaigu, gehi bi. Ez, baina gogaituk, hoi dana gehi komunismoa. Ba guk, gaine independentzia. Ba ez dirudi hain desberdinak direnik. Noiz hasiko ziren eztabaida hutsal honekin? Ikse egiten do gure lurretan. Ez esaten do gure lurretan. Handik ona gure lurretu. Flipatau! Handik horraino guriatu. Bai! Flipata hau dikoa. Hau guria do. Bai! Ez! Bila jarraitu beharko dut. Eztabaidagarria den beste gai garrantzitsu baten bila joango naiz. Janaria. Ea atzeko hartaburu pare honek zer dioen. Tortilla kipulia xauk? Kipulia xauk? Mila etxo haula. I flipauta hau, se jota hona xauk? Segungo kona tortilla kipuliekin. I tontua aiz? Tontua izango aiz. Abai, bale. Ba, hona xauk. Betu, eza hostat. Egun guztia Antonimon atzetik ibili, eta ez dut guztiz kontrakoak diren bi gauza aurkitu. Etxeko lanak egitea nahi baditut, bila jarraitu beharko dut. Gabon, Euskal Herria! Gaur daukagu aurtengo edizioaren azken froga. Iantzi, egun non izango etepa? Hauek dira aurtengo finalistak. Hiru, bi, bat, baion!
Hostia! Fuera, mendik! ¡Llegoteko! Oñe, Babil, oñe. Hostia. ¿Y se pasa viendo? ¿Se pasa viendo? Ah, jodido. Zorionak, ez da zerre asko dakotik azteko eta zureak. Eta nibe iratik asko iso ikasteko, Tenean, diferentia ditu, baina bata ez ikasteko zeko. Ba, hurrengoan, hobetu ikin dut gauza, bai? Bai, dok, anima, bai. Eskitani, antonimoa batzuk. Venga. Me Anton. Hola, Ingo, egunon. Hola, egunon. Ze moduz? Ondo. Aspaldiko? Bai, egisa da. Aspaldi etorri bai, seinale hon ez da. Bai, egisa esan lehen baino bastante hobeto nabil, Tratamentua ziroenetik asko betu dut. Bizitza aldatu edo esango zeke. Bai, hori da, bai. Ja, ez dut eukiten lehengo episodio horreik, bai. Eskerrik asko aurreko mudantziaz laguntzearen, Bueno, ez da ezer. Urrengoan be esan kontaunerekin. Ja, kriston favoriz, tasun. Bai, gustora egin donik, olako. Bai, urregun lagundu gotzu neu peseosetan. Vale. On minimo, trago apara benbitan ditzut, Vale, bai. Bai. Ontxena dordiro bilenu. Vale, mene, ongo naiz. Vale. Berra, puta adi pintxa zuen jo. Bai? Bai. Ni lanian topean abien, azken aldixan. Eta zu, zimu zintzeben azkenian, esan mina... eskerrak zure apuntie, baina oso ondo atera zitzaiten, Bai? Bizitza salbatu ziazu zure apuntiek. Bueno, ez da izango besteako. Bai, hemen urrengo rondak nire kontu. Bueno, vale. Buen txenato. Oso ondo, Ingo, postenga izkusitea inoen faltala gauzia, dana da, prozesu luzia eukidu eta nik uste mantengimendu bat inbiola. Tratamendua jarrikotzu, bale? Bueno, Ingo, hau da pastillan lehenengo dosisa. Hartu eta itxeron gelan egon 10 minutuz, ikusteko zue gorputzan erreakzioa, ze pastilla fuerte xamarra da. Urtendakoan atia egaitea itxi. Hola, Ino. Hola, Nerea, ze moduz? Ondo? Joan da konsultia. Ondo, oso ondo, egizia esan oso posi nau. Behan lanakin eta pila balagunduz, bizitzia aldatu ost. Osako postena izain okio. Bai. Ze pena zin, zetara zurekin fan gaur. Bai, lasai. Eta izu, zein ja psikiatria o medikoa zurea? Bai, da Amaia Torrantz. Amaia Torrantz? Bai. Torrantz? Bai. Aino, Torrantz hori desagerpenakin lotutakoa da? Aino. Lagundu, Aino! Uste dut tratamendu aldatu biakula.
Izatekin bakarrik, Ba, aurruan bitone hongutzen komendeen gaitzak, da. Guapo, onzo. Farin biot! Oia! Farin biot, prisiako! Bai? Ez, bueno, últimamente movida batekin nabil obsesionauta. Torri itxera eta erakutziko zut, bale? Venga, ba, arte. Flipauta, usi da, oke bementauta. Ba, pilima lotzea muten ozten biten jauna. Ikusten dozunez, palilloa kolekzionean azirintzan nuen dela uste batzuk. Eta, bueno, asuntua geixo fan da, eta ja obsesioa bihurtu da. Ikusten dozunez, hemen dauz nire palillorik importantiena kolekziokoak. Hau, bereziki maitasuna gotena Ruper Ordorikak guria eta garni etxean janen txoixo pintxoan palilloa. 2011 urtean. Putoaz. Ez, benetan. Niretako kolekzioa hau, zoten kolekzioa hau, bizitzia, guztietako lana dago hemen, album honetan. Topatzen duten palillo danak gordetzen txut hemen. Dikotomiko kizelkaketan dut gaina, beste toko bat da. Zapala bat topatzen dutenean, ba, gero onduan jarten dut beste bat biribila dana. Antonimoa. Zikina topatzen dut beste bat garbixa. Eta, klaro, lehen handixa topa dutenean, fantasia txikina. Eta txikina jota zaila topaiteko. Eta topa huen biot, zezpo topaien tokak emungozt. No, lasai. Ni gura oso prez nau lagunketako. Eta gizela, baina lagunduko zut. Gura osuen guazen taberna honetan behiketara. Bai. Mierda, no he estado. Mierda. Azkenengo aukera moan baki nola joan. Piki bat arrezgoa da, baina zure laguntza egin dagoaz. Handuko ez duzu? Haze. Vamos. Bueno, eta honeikin amaitu du lehiaketan sartzen dian labur metraiakin. Akorda, oain bota hoin biako zuela, goixen dakotzu hor papel bat parte hartzaile danan izenakin, baina hori kontuan hartu, bai, txitak eta napet aldia ez diala lehiaketan sartu zoritxarrez. Eta bueno, aurtengo diseinua bastante barioa izan da, bai gaixei dagokizionez, normalian monotema batzuk egoten dira urtero errepetitzen dienak, urten bastante ondo, eta objetuan erabileran aldetik bastante originaltasun ikusi du, así que, bueno, sorionak parte hartzaileei, zentzu hortan. Eta, bueno, botazioekin jarraiketan duen bitartean, jarraiketa zuen bitartean, gustatuko izaten eskerrak emutia, honen OLR-ko oinatiko laburmetra irralian atzetik dauen jente da nahi, antolakuntzakoai, azkenengo aste hau oso gogorra izaten da, lan pila dau, eta bueno, animaikin masai urtero moura, animaikin masai urrungo urtean antolakuntzan lagunketa, bueno, anima egiten du horta, eta aurkezle izatea gura oso eben, nik animaikin dut zuet horta, eta releboa emutea. Bueno, baita soinu teknikei xai, eta bueno, hori atzien goten den jente da nahi. Oinatiko udalai be eskerrak, bai materialatik, bai Santana antzokixe usteiatik, eta baita diru laguntzeatik, bestela, bueno, aurkezleei ezingo xakon pagau. Bueno, saiatu inbiza. Eta, bueno, baita nola ez, epaimaik ideai, eskerrak. Eta, bueno, botazioekin aurrea jarraitu bitartean eta botuan rekuentu egin den bitartean, beste bideo batzu jarriku, azteko anapen taldean lana, bum, zoritxarrez kanpoan gatu dela.
Eta gero baita aurreko urteko Kalabasa Productionsen lana ikusiku, ze problema bat eukigoen emanaldi zen, eta ezin izan zen ikusi, hasik aurten jarriku, eta gero 3. bideo sorpresa bat egongo da. Gero saria pasauko gara, eta, bueno, dakitzen moura, sarixak dia bai objetuan erabilera honena, hau taldea, osea, premiso hau antolakuntzakoak emuten dau, hori, kontuan hartuta nola integraiten dan, edo zer erabilera moixakon, o baita ze soborno munduzkoen. Gero, Tiago sariak emuten dira, emakumezko eta gizonezko aktore honenai. Gero, publikoan sarixa banaketan da, eta azkenik 3., 2. eta lehenengo laburmetrai honenai. Eta, bueno, abeste baik, hurrengo bideoekin jarraitzeko. A ber, ja bera ondo geda. Du ondoren? Hori, etzan mitiko... A ber, ja bera ondo geda nabil. Korto emio. Abezuek, gaixa, antonimoak. Lehenengo gauzia, zer di antonimoak? 3 ondoren? Hori, etzan mitiko A ante bajo kon kontra... A ber, igual hobeto guazen beketara zer dan. Bai, behituko eta Eluiarren. A ber, Eluiarren jartena dau antonimoa kontrakoa dala. Orduan, erabilidek ezeose hori irakusten dauena. Bi gauza kontrakoak. Zer izan leike? A ber, etorte esatena, kirolarluan izan leke sokatira. Agerketia sokatira bat, batzuk alde batera, bestatzuk bestera, eta historixo bat inorrekin. Buf, nik ez dut ikusten. Nik bez. Oso simplia. Eta... ajedreza? Baltza, zurixa... Ajedreza oso aspergarrixa da. Zeus entretinu dain bida. Alduin, zineakin eta arteakin lotuta adibidez, antonimoa, oximoron bat. Kontrakua, zineakin, perfecto, illa, bizia, zombixak. Ze zombi! Zombisa jota kutrira dia. Joe, hau bai antonimoa. Aurreko urtean lehenengo eta aurten lehenengo atzetik hasitia. Baina hain kutra garketan nahi. Aurten hori eskaxa, ezin erreole baratu. Covid bitxo nazkarri honetatik ezin ju poteo behin. Zer da, etxean hartu bihar, zer osatxo bat, hobi? Me cago en la puta. Aurten aloñako ioira ipezingo zuin. Akelaria, 6 pertsonakin ezina dantzarekin. Eta gainera, zu raundi honekin ezin jot maskarilla jarri. Honek
hola ezin jo jarraitu. Zeo zerrin inbide urtengoan, aurre eta bide gabonak eta beste dana bai. Ta soluzioa biu, ize esaten do tartala, ze plantillen dok. Ba, igual Anbotoko Mariri deitu eke. Idea ona. ¿Dano de acuerdo? Bai, ados. Bai, zure egingo zue. Bueno, ba orduen dia egingo txau. Hau makinen euke ekarri zuet. Tablet otan alako eta bideoiamada hoi ingo txau. Segiren ingo zu. Kaixo, bai? Eguno, Mari, badakitu ze arazo dauen. Eta zu lagundu zeke, badakotzu soluzioi kontabeko. Bai, nik badakot arazo horren soluzioa. Ontxe bialduko zuen. Ze Kristo, honekin? Bai, Josu. Tranquilo nahi, Mariko izan basok seguru soluzio iokela, karri biona. Honen neuk enkarrako nau repartik egin behi, eta dana soluzio nagozu, tranquilo nahi. Da bueno, egongo haituk. Azken ordua, olentzerok banatutako hortzetako eskuiak ez du ezertarako balio. Mito bat da. Bueno, baina nahikoak horta ikusi du, eta hain zati interesantiana pasokoa. Bentsat, beko nahin dako. Oin sari banaketeakin jarriko ga, horren aurretik juraua presentaukot, eta bueno, aurten betiko...
Motiba benetakoa? Bueno, eskerri asko. Bueno, jarraiketako, aurten betiko sarixaz gain, eskerrak emutia betikei, betiko sarixaz gain hori ongo da sari estra bat eurak emundakoa, así que eskerrak emutia eurei, eta jurauan aurkezpenekin jarraikukot. Bueno, lehenik eta behin, gero igotia gure guzu. Bueno, igo. Miren Maniaz, egon da jurauian, Euskal Zineman doktorautza inakoa eta aurreko diseinuetan jurauian egon da hainbat urtetan. Así que, bueno, igoten baldin masoia zai. Hemendik ez da ikusten, barkat. Bigarren, juraueko bigarren kidea Itxaso Pol da, zine zuzendaixa eta urte askuan ziar baita laburmetrai ralixan jurauian egondakoa. Hirugarren kidea Aitorra Baroa da, zineman aditua eta aurreko urteetan baita bai aurkezle eta bai jurauian egonda. Eta aurten laugarren kide Jon Olivares daku, aktoria eta irakaslea, igual ezautuko zuela Patria edo Altsasu pelikuletan inako lanatik beste hainbeste. Bueno, sari importantienakin hasiko da, nik emundakoa, eta antolakuntzak aukeratutakoa. Hau da objektuan erabilera premia egiten dauen sarixa, eta aurten erabaki da historixan emunxoen garrantziatik, historixan ardaz mourako kaketiatik eta originaltasunatik, historixei emunxoen originaltasunatik, sarixa duingiri emutia. Bueno, zorionak. Hitz batzuk esatea gure gozua? Eskerri asko, antolatzaileei premisioa mutearren. Lehenengo dixea irabazten duna, seguramente desastre erabiltzen delako, normalian, baina, espero batzen ez izatea, ez dakit. Eskerri asko denei. Hoi bai, zuena hok. Bueno, urrengo Tiago sariakin jarraituko, aktore lan honena ingo sarixa muteko, eta sari hau Mirenek emongo dau. Eta... Bale,
pentsauxaku dauela aktore eta, bueno, edo antzespen lan horren atzian nahiko naturaltasuna hundixa, erritmo oso onakin, eta oso kompletua, oso organikoa pentsauxeako lan hori, eta horregatik guztiagatik emuixau sari hau, Tiago saria, Lolo Navajas taldeak inako lanari. Oso ondo. Eso, bai. Igo. Zela netako hartukot. A ver. Koroiek. Bi bakarri dauz. Bi bakarri? Ke bajón. A ver, kabitxe xakun? Ba, sin más, eskerrik asko. Ez que ben uste sari hau iraz, zizia eska gerketan. Al revés. Baina erritmoa, erritmoa, rolloa... Organikoa. Ba, eskerrik asko. Zorionak. Bueno, publikoan sariakin jarraituko, hau neuke mungot. Eta, bueno, 2022ko 13. OLR-ko diseinuan aurkezle, laburmetrai honenan sarixa, duingindako. Zorionak. Txau, resueldo. A ver, vale. Sekula hecho jaso. Ez, joe, benetan, hau premiso da, ez da gixen, asko bola egiten premiso bat, ez, benetan guztaikia, jentia guztaikia. Gu hau benetan eskertzen du, benetan, eta dirua bezkertuko. Bueno, gaueko 3 laburmetrai honenan sarixak banatuko gain. Lehenengo 3. sarixa emungu, 3. sarixa itxasok emungo dau. Eta, hartu zuek mikroa. Bueno, gu pentsau du, ideia originala izateatik, eta montajiakin eta artxibuko iruditxak irinjako lanatik, 3. sarixa LP mentzat dala. Bueno, esaztu beste sarikian be poltza nahi dauzela, ez du inxat esatia. Gero perri zigobiako zai. Bai, ziba, hei. Bueno, eskerrik asko. Antolakuntzai eta dan hori bereziki aurkezle honi be bai, oso ondo abierako iten. Eta, sin más, placer badala, hemen egotia. Bueno, 2. sarixakin jarraituko gain. 2. sarixa Aitorrak emungo dau. Bueno, aurtengo edizioko 2. pelikularik onena epaimaizaren iritziz.
Antonimoen kontu hori, jolas hori, herriko, oinatiko bertako egoera errealetan oinarritzi haitxik, alde batetik. Bestetik, OLR-en jada klasiko bihurtzen dauzen pertsonai batzuk beste behin txukun sartzi haitxik. Eta azkanik danok maitxe dugu zen pertsonai edo marrazki bizidunak bebai txertatzi haitxik. Duingi, eta katu mak kosmikoa. Hartu zuek. Mak, onseu berrak. A por el pleno! Baita. Eskerrik asko berriz be, Aitor. Zelako politia, nolako gauza batzia, alako tontuak izan da. Benetan. Zate, ni flipaba dizu, zelako aguro pentsaien da bain, gero zelako aguro editatzen zuen, dok momentu pimpan, i hau, eta ja, zelako natural urteteoken, gero ze digo, bideo baten tan alako samurteten dok. Es dok increíble. Zelako barri izune undanean, eta etxok euri egin. Así que eskerrik asko. Bueno, publikoan saixa emunda, lehen usto gaizki izan dutela, astu. Hirugarrena baita, bigarrena eta oin danok itxo egin dozuena. Laburmetra jonenan sarixa, eta laburmetra jonenan sarixa jonek emongo dago. Bueno, hemen naho ni osintxutik etorritxa eta lehenko sarixa oinatin emon behar. Hitz egiten egonga Laurok, eta, uste dugu zerbait irudi oso politxak sortu dituela, oso poetikoak, argazki oso politxa, palilluak edo zotzak erabiltzeko modua uste dugu oso esanguratsua izan dela, eta horregatik aurtengo OLR, OLR 2022ko irabazliak Baltzardi taldia, zorionak! Aupa. Nik esan dut nik enela mikrofono hartuko. Momentu baten pentsau du hau posible izango zala, baina, saia ikusten gen be, bai? Gu oso gustora gatu gara inun lanakin, hori gaketa xaku. Pila bat disfrutau du. Kriston lana izan da, eta oin emaitzak rekonozimentu hau gitea, haitz bai gaketan ga. Eta ezer, ustot, talde moan, gaurko eguna guretzako espeziala izan dela, eta jaune borobil juien dau, eta mila esker hau posible izateatik, eta guretako plazer bat izan da parte hartzia. Eskerrik asko. Eta gora antonimoak. Baja horretik, bai guztauko esakun irabazliak izan zain danok, duingi barne berriz igo bizai, argazki bat eta atea, eta gero beste parte hartzaiek danok batea eta kubigarren argazki bat, baina, irabazli. Igoten faten mazai. Venga. Eta akorda hau poltzak bai jartzen, betiken parteko premisoak. Gozo mora. Premiso bakoitzetik, bana hartu biozue.
Bai. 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 Hiru. Bai. Ez da ipa, Ez, hau dut, zenbat hartu duzu, Vale, 3 eta... Txain, Hostia. Hartu. Horra aurrian bat eman, guria? Niri etxot hartuko ba. Horregatik ba. Aitor, zela goi, burazatei. Hartu papeloi. Baina. Pesku. Eta... Tiago, zuek, bai, zuen kasuan bi sari zian. Eta bueno, hain beste parte hartzaileanak egote masai, azkenengo argazkiako eskertuko nahi baita. Zegoen animau. Eta bueno, bai, bitartean eskerrak emutia, baixe, apuntau zain taldean hoi, espero urrengo urtean hemen izatia, eta ikuste etorri zain danoi baita, eta bueno, baita online ikusten dabitzen danai, eskala asko akorda durekin, baina bueno, eskerri asko horregoteatik, eta espero urrengo urtean zuekin kontaikia. Así que txalo al zuei. Tengo el micro. Tengo el poder. Atzea. Jefe. Soy especial.
gure asmoa, esperantza, herria, askatasuna, justizia, bakea, egia, maitasuna, mitoa, itzutza. Zenbat geran